Gaur eragile sozial ezberdinok batu gara orain arratsaldeko manifan greba orokorra hau babesteko asmoz, ulertuta lanbidarteko gutxieneko soldataren aldarrikape honek aberastasuna banatzeko aldarria ere bai erdigunean jartzen duela, atera gara eragile sozial ezberdinak, bai mugimendu feminista, mugimendu antiarrazista, pentsionisten mugimendua eta bestelako mugimenduak kolpatuen edo marginatuen dauden gorputzak erdigunean jartzeko, bai emakumeak, bai sexu genero disidenteak eta bai kide migratu eta razializatuak. Kolpatuenak diren heinean nun ez diren heltzen gutxiengo soldata honetara eta ez dutenak ere greba eskubidea egiteko eskubiderik izan, ez?